Martxoak 3 elkarteak Memorialekon patronatutik alde egingo duela iragarri du ostiral honetan, baldin eta gogora institutuarekin adostutakoa betetzen ez bada. Izan ere, Eusko Jaurlaritzak biktimen elkartearen eta institutuaren arteko akordioa finantzatzeko partida ezabatu duela salatu dute eta diru hori gabe ezingo litzatekeela esandakoa bete. Adostutakoa beteko ez balitz, Memorialak ez luke biktimentzako zentzurik izango Martxoak 3 esanetan eta hortaz patronatutik irteteko erabakia hartuko lukete egoera hori izan da. Osasun publikoaren aldeko herri plataformak elkarretaratzeak deitu ditu datorren astean Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hainbat udalerritan Eusko Jaurlaritzako osasun sailak gabonetarako lehen arreta zerbitzuan ezarri dituen murrizketen aurka. Osasun arretarako murrizketak direla salatu dute Alberto Martínez osasun sailburuak kontingentzia plan eta zerbitzuen berrantolaketatzat hartu baditu ere. Horiek horrela, osasun zentro gehienetan ordutegiak murriztu eta zentro batzuk hainbat egunetan itxita egongo direla arbuiatu dute. Bilabesetako langileek, Iruñerriko hiri garraioko autobusetakoek gabonetan lanuztegi eutsiko dietela jakinarazi dute ostiral honetan. TCC Moventis enpresak kudeatzen du zerbitzua eta azken egunetan UGTek haiekin ituna sinatzeko prestutasuna agertu badu ere, langile batzordean gehiengoa duten Comisiones Obreras, ELA, LAB eta ATTU sindikatuek haserre agertu dute erabaki honen aurrean eta lanuzteak iragarri dituzte datozen abenduaren 13, 19, 24 eta 31-arako. Gabon guztioi eta ongi etorri abenduaren 12ko albistegira. Txiki eta Otaegik biktima aitortza jaso dute Espainiako gobernuaren eskutik. Horren arabera, bidegabe fusilatu zituztela eta errepresioaren ondorioak pairatu zituztela egiaztatzen dute. Espainiako gobernuak Juan Paredes Manot, Txiki eta Angelo Otaegi epaitu zituzten auzitegiak legez kanpotzat eta zilegitasunik gabekotzat jo ditu. Eurek emandako epaiak ere bidegabeak eta baliogabeak direla jakinarazi du. Hala, senideek Txiki eta Otaegiri biktima izaera aitortzen dien dokumentu ofiziala jaso dute. Bertan, epaiketa justu baterako eskubidea urratu zitzaiela eta prozesuan intimidazio eta babes eza jaso zutela adierazi diete. Aitortza horiek beraz bidegabe fusilatu zituztela eta errepresioaren ondorioak pairatu zituztela egiaztatu dute. Giza eskubideen behatokiak urrats garrantzitsutzat eta saiestezintzat jo du Espainiako gobernuaren erabakia. Azaldu dutenez, errekonozimenduak pausu garrantzitsua ematen du egiaren, justiziaren eta erreparazioaren bidean. Era berean, Pedro Sánchez buru duen gobernuak eragindako kaltea bere gain hartzeko urratsa emateko betebehar etiko, moral eta politikoa aldarri bihurtu dutela nabarmendu dute. Mertxe Aizpuruak, EH Bilduren Madrilgo Kongresuko bozeramaileak sareetan argi utzi du aitortza aurrera pausu ukaezina dela. Gaineratu du, EH Bilduk adostutako memoria legeari esker lortutako urrats hau aurrekaria izan beharko litzatekeela eskubide urraketen biktima guztiak aitortzeko. Imanol Pradales lehendakariak bere aldetik ohartarazi du hartutako erabaki horrek ezinbesteko errekonozimendu publikoa osatzen duela. Ta gogora ekarri du Eusko Jaurlaritzak 2012an Txiki eta Otaegi estatuko biktimatzat hartu zituela. Biktimen familiek aurtengo urtarrilean egin zioten Espainiako gobernuari aitortza eta erreparazio eskaera. Helburua ohartarazi zutenez, biktimen duintasuna omentzea eta haien memoria zaintzea izan zen. Datorren urtetik aurrera, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan haurdunaldi etete prozedura oro Osakidetzan egin ahal izatea bermatu beharko du Jaurlaritzak. Halaxe islatzen du behintzat, ostegun honetan, Eusko Legebiltzarrean onarturiko mozioak. Ostegun honetan, ohiko osoko bilkuran haurdunaldi etetei buruzko mozio berria onartu du Gasteizko Legebiltzarrak. Testuak jasotzen duenez, Jaurlaritzak plana prestatu beharko du prozedura guztiak osasun publikoan egin daitezen. Alderdi politiko gehienek babestu dute proposamena PP eta Voxek izan ezik. Mozioa Sumarren izenean aurkeztu du Jon Hernandezek adieraziz borondatezko haurdunaldi etetea emakume guztiei modu publiko eta zuzen batean bermatzea dela helburua. EH Bilduk, PSek eta EAJak ere ekimena babestu dute
giza eskubideei lotutako auzia dela eta horiek defendatzeko konpromisoa dutela nabarmenduz. Esatea, eskubide hauek, eskubide unibertsalak direla, eta guk hemendik defendatuko ditugula. Eta gaurko akordioak, 4 alderdien artean sinatu dugun akordio honek, argi eta garbi dio, ez soilik zerbitzu publikoetatik, osakidetzatik, lanketa bat egiten hasiko garela eta plan bat diseinatzen dugula, hori bermatua izan dadin, eta hori oso garrantzitsua da. Baina bereziki esaten ari gara gaur, ez direla pasako. Eztabaidan gainera, aste honetan epaitu den antiabortisten auzia ere gogora ekarri dute. Zenbait alderdik epaiarekiko desadostasuna agertu dute modu argian, eta Askabide klinikak orain arte egindako lana eskertu dute. Lehenengo eta behin, gure elkartasuna adieraziz hasi gureko neunke nire hitzartzea Askabide klinikako langile, eta batez ere erabiltzaile guztieri. Zerbitzu publiko bat eman dutelako izan direla hostigatuak. Onartutako testuak plana 2026ko lehen hiruhilekoan aurkeztu beharko dela jasotzen du. Dokumentuak, helburuak, beharrezko baliabideak eta zerbitzuen birrantolaketa jaso beharko ditu, haurdunaldi etete guztiak osakidetzaren bidez bermatzeko. Gasteizko Alde Zaharrean familia bat etxegabetu dute ertzaintzak eta udaltzaingoak. Sindikatuen arabera, familiak ez zuen prozesu judizialaren berri eta gizarte zerbitzuetara bideratu dituzte. Gasteizko Alde Zaharrean bizi zen familia bat etxegabetu dute ertzaintzak eta udaltzaingoak. Ostegun eguerdi honetan polizia bizilekura hurbildu da eta kalea moztu dute etxea usteko. Auzoan bizi sindikatuak jakinarazi duenez, familiak ez zuen prozesu judizialaren berri eta beraz ez du defentsa juridikorako eskubiderik izan. Sindikatuko kideak etxegabetzea gelditzeko asmoz komitiba judizialarekin negoziatzen saiatu dira, baina euren hitzetan entzun gorre egin dute. Adingabe bat duen familia gizarte zerbitzuetara bideratu dute eta astebeteko pentsioa eskaini diete. Familiani udaletik gizarte zerbitzuetatik astebeterako pentsio bat eskaini diete eta guk salatzen dugu pentsioak ez direla etxebizitza alternatiba duin bat eta etxebizitza alternatiba duin bat eskatzen dugu familiani. Hala baina azpimarratu dute ustutako etxea Gasteizko udalaren hirigintza enpresa publiko-pribatu batena dela eta haien iritziz argi dago instituzioek etxebizitzaren espekulazio eta negozioan parte hartzen dutela. Izan ere, sindikatuko kideek gogoratu dute udalak bi etxebizitza bloke saldu nahi dituela etxebizitza falta dagoela argudiatzen duen bitartean. Nabarmendu dutenez, haien jabetzako etxebizitzak hutsik eta abandonatuta mantentzen dituzte. Okupen kontrako alarmeetan sahutzen dute dirua eta familiak etxegabetzen dituzte. Gauzak horrela mobilizazio jendetsua burutu dute ostegun arratsaldean, etxegabetze guztiak gelditu batu sindikatura lelopean. Ostegun honetan ospatu dute Euskararen erakunde publikoen bilera nagusia, 2026ari begira hitzarmen berriak eta aurrekontuak ebazteko. Euskal Hirigune Elkargoak dezepzioa eta haserrea adierazi du 100.000 euroko ekarpenaren aurrean. Euskararen erakunde publikoen aurrekontuek haserrea piztu dute Euskal Hirigune Elkargoan. Abenduaren 11an egin dute Euskararen erakunde publikoen bilera nagusia 2026rako aurrekontuak eta hitzarmen berria bozkatzea xede izan duena. Hala ere, bilkuraren amaieran Euskal Hirigune Elkargoko hautetsiak ez dira gustura irten. Antxon Kurutzarri, Elkargoko hizkuntza politikarako lehendakariordeak adierazi duenez, ordezkariak oso dezepzionatuta eta haserretuta daude hartutako erabakien aurrean. 2023tik hona, Euskararen erakunde publikoak bizi duen krisiari irtenbide bat emateko asmoz, erakundeak aurreikusita zuen partaide bakoitzak 650.000 euroko ekarpena egitea hizkuntza politikaren beharrak asetzeko. Proposamen hori onartu duen erakunde bakarra Euskal Hirigune Elkargoa izan bada ere, azkenean partaide bakoitzaren derrigorrezko ekarpena 100.000 eurora murriztea erabaki dute. Hala ere, helduen euskalduntzera bideratutako 200.000 euroko ekarpen gehigarria egingo dutela iragarri dute. Aurrekontuen inguruko erabakiak ez dira izan bilerako ondorio bakarrak. Izan ere, beste bi norabide estrategiko ere zehaztu dituzte.
Alde batetik, 2050erako Ipar Euskal Herriko biztanleen 130 euskal hiztun izatea helburu jarri dute. Bestetik, urtean 2 aldiz laguntzaileen konferentziak antolatzea adostu dute, ezarritako helburuen jarraipena egiteko eta aurrekontuen berrikuspena ahalbidetzeko. Txitobet Beder Euskararen Erakunde Publikoko zuzendariak jakinarazi duenez, urtarrietik aurrera hasiko dira aurrekontuen berrikuspen lanekin. Bestalde, Maider Beotegi Euskararen Erakunde Publikoko lehendakariak onartu du 100.000 euroko ekarpenak ez direla nahikoa izango euskararen egoerari erantzuteko, baina gaur egun posible dena hori dela. Beotegiren ustez, euskarak bizi duen larrialdi egoera kontuan hartuta, onartutako aurrekontuek ez dute 2050erako ezarritako helburua bermatzen. Hala ere, ustekabeko egoerek bide berriak ireki ditzakete. BBK Fundazioak 2026erako bere aurrekontuak onartu ditu. 53 milioi euro bideratuko dituzte beren jardunera datorren urtean. BBK Banku Fundazioak 53 milioi euroko aurrekontua aurkeztu du 10. urteurrena ospatuz. 2026ari begira, BBK Banku Fundazioak 53 milioi euroko aurrekontua onartu du lehen aldiz Kuntzabanken dibidenduetatik erabat bereizia. Horri esker, datorren urtean garatuko diren gizarte ekintzako proiektu nagusiak aurkeztu dituzte gaur egungo gizarte arazo larriei erantzuteko konpromisoa sendotuz. BBK Banku Fundazioa 2015ean sortu zen Kutxabanken dibidenduen menpekotasunetik independente izango zen gizarte ekintza eredua bermatzeko helburuarekin. Hasiera batean 2035-2040 urtei begira pentsatutako xede hori 10 urte lehenago bete dutela azaldu dute eta fundazioak jada baduela gizarte erronkei aurre egiteko behar adinako gaitasuna. Aurrekontu berria onartuta, inpaktu soziala handitzeko hainbat proiektu garatuko dituzte. Xabier Sagredo BBKko lehendakariak adierazi duenez, teknologia talde ahulen inklusioa sustatzeko tresna gisa erabiliko dute. Alde batetik, 2026an abiatuko duten proiektu nagusietako bat etxebizitza eredu berritzaile bat da. Gaur egun gizartean nabarmenak diren 3 arazo hartu dituzte kontuan. Etxebizitza eskuratzeko zailtasuna, zahartzaroan nahi ez den bakardadea eta gazteen emantzipazio arazoak. Horri erantzunez, gazteen eta adinekoen arteko harremana eta komunitatean elkarbizitza sustatuko dituen eredua garatu dute. Proiektu honetan, egoera ahulen ikerketa eta errehabilitazioa Bio Bizkaia erakundaren eskutik egingo da eta talde horien gizarteratzea Dale Kandela elkarteak bideratuko du. 2025ean egindako proiektuen balorazioa ere aurkeztu du Nora Sarasola gizartekintzako zuzendariak. 10. urteurren hau aukera polita izan da gure gizartekintzan egiten dugun lana indartzeko eta batez ere jendeari hurbiltzeko. Xabier, zuk ondo azaldu duzu zer da BBK eta gure gizartekintza, eta nik guzti horren artean gure helburua nabarmendu nahi dut beste behin ere. Egiten dugun guztia Bizkaian bizi diren pertsonen bizitzak hobetzeko da, gure lurraldearengatik. Nabarmendu du besteak beste Bio Bizkaia BBK Brailaben irekiera, bizitegirekin elkarlanean garatutako Lamia BBK Women Hostel proiektua eta BBK-ria naiz BBK Museo Hiria 2025 ekimen kulturalak urteko proiektu esanguratsuenetako gisa. Udalbiltzak euskarazko arte eta kultura sustatzeko asmoz sortu zuen Geuretik sortuak ekimena. Ener Itzibarra ilustratzailea izan da proiektuan parte hartu duen sortzaileetako bat. Zerako goran ipuña. Behin, baratxuri, ero izan, eltzera. Eguzki goxoa zan, eki goxoa, eta baratxuri, Ni Ener naiz, ilustratzaile bezala azkenengo urtietan. Geuretik sortuak beken berri oso lagun handi batengandik jaso neban, eta berak animatu ninduen. Ideia zen, Euskal Herritik eta Euskal Herrirako kontatzea, erronka handia, marrazkira ekartea eta marrazkirik. Jarri nintzen nire proiektuari izena Ahotik begietara. Nahi nebana egitea azkenian zalako nentorren tokira etorri, belarria jarri,
eta entzun. Zuk nolako buhanik ezagutzen dut, deskribatu behar. Atarratze tokatu zitzaian, sosketan, etorri nintzen atarratzera Bekaturos jaiaren bezperan, goxatu genuen ikaragarri, egun hori, handia ederra eta izugarria iruditu jatan atarratze bezalako leku baten olako gauzak egitea eta olako jendetza biltzea eta olako errespetua ikustea. Eta gero horrek ekarri duna hurrengo egunetan, bestondoa, ere ikusi ahal izan dut. Astelenean merkatuan izan nintzen, postutxo batekin, pixkat jendea xaxatzeko, ikusteko, nor hurbildu zitekeen, nork kontatuko zizkidan kontu guzti hauek. Eta merkatu itxiera izan zen interesgarriena, benetan. Jendeak oso harrera ona indir, gustora, pozik hartu naute, eta orain badakat egunero norbaitekin kafe bat hartzea eta kontuak entzutea. Eta badakizu, haiek euskaraz ikasten zuten? Ikasten zuten euskaraz eskola horietan? Ezin zan, ezta. Ze suerte dakagun orain. Aitzaki hontan jarri ditut, apur bat, zer kontatuko zenioke atarratzetik Euskal Herriari. Hori galdetu diet noski nagusienei. Eta galdera horren bukaeran jarri dieten nik proiektuari jarri nion bereizgarria du gaia, izan dela ahozko tradiziotik jasotako kontuak, lehendak, kantuak, horiek nahi ditut jaso, nahi ditut entzun. Eta horretarako, erabili dut liburu hau eskuartean dakatena, Euskal Herritako ipuin bilduma, mandita itzaki bat, proiektu hau idazteko orduan, da baita ona etortzeko horrekin. Ekarri ditut nik ipuin hauetako batzuk, jendea xaxatzeko niri kontatzera. Azkenean da, hartu eman bat sortzea iruditzen jatan errexena, lortzeko hemen inguruko kontuak, eta ikasi ditut bai ligiko zubianak, bai altzaiko ere zubianak, eta beste batzuk, Eskola inguruko aurrekin egin izan dutena da, lehengo kontatu eta jaso, beraien jakintza hori, eta gero proposatu dietena da, modu simple baten, ilustrazioak egitea. Nik endugu kontuak eman behar ditut, komikira. Geuretik sortuan moduko ekimen batek, aukera batek hartzen dau kontatzeko eta sortzeko abia puntua gure herria izan da, eta hartzailea gure herria izan da, Hori gaur egun bizi garen mundu handi honetan, pausa bat egitea bezala da, Beste kanpora begira egon beharrean, etxera begira egotea bezala. Ematen duen diru kopurua, ematen duen egonaldi aukera, eta nola hartu nauten, eta nola zaindu nauten, esango nuke, herritik eta herriarentzat ikaragarria dela. Lau egun hauek pasa diranak burua borborka jarri beste, ametxetan egiten dut hemengo kontuekin, zer kontatukoten zer, lehenengo goz espero eta baretuko dela apur bat, ez dela lanak, eta gero hortik etorriko dela, dana apur bat galbaetik pasatzea, zer merezi daben, zer nahi duten kontatu, eta harilkatzea historia bat. Abenduaren 20an jokatuko da Bilboko Kasillan Bizkaiko Pertsolari Txapelketaren finala. Bertan izango dira 8 finalistak eta txapeldunari Arantza plazak jarriko dio txapela. Abenduaren 20an egingo da Bizkaiko Bertsolari Txapelketako finala, Biribilatik Lakasillara leku aldatuta, eta 8 finalistak batu ditu eta 2 galdera egin dizkie. Ze aldarterekin datoz finalera eta ze espero dute finaletik? Aldartie lehenengo eta behin oso pozik, nator finalera, lehenengo finala izen da pentsa du normala dela. Bestalde batetik arduraz nator bai, pozik nator, baina ez dut esango helburu guztiak betetan natorrela edo, ni final hon bat eitera nator,
badakit zer dan ateetan geratzea eta geratu direnekiko errespetua baitipe bai, final hon bat inguren neuke, baite publiko gaitipe bai, oso babestuta sentidunaz txapelketa honetan, eta babes hori nik bueltan emon gure otziet, kosta la kosta, orduen lanerako prest eta saio hon bat eitera nator. Momentuz gatxaitzen jate finaleko aldarteari buruz berbetxea, 10 egun geratzen dira eta 10 egun asko da nitzako. Nire gaur egungo bizitzan 10 egune asko dira. Egiza da, gaurko aldarteari eusten baldin badotzat, topaten az nahiku deskantzata, nahiku lasai neure buruagaz, eta nahiku gogotzu betetako leku honetara etorteko, eta neure buruari erakusteko ia benetan, esaten dute zen behar honek egiza baldin badira, eta gai banaz neure buruaz bakian geratzeko moduko saio bat etxeko. Nire aldartea da, ja urte asko daramatza dela hemen bueltaka, akaso batzuk kantzauta begongo dira ni ikusteagaz, baina bestalde batetik oso pozik nago hemen egoteagaz, eta hori transmitidu nahi dutez. Bide bat egin dugu bertzotan, aldatu egin da bertzolaritza, eta aldaketa horren lekuko agertokitik izatea sekulako ohorea da. Gero zer gertatuko dan finalean, ezaki zer gertatuko dan, ze semifinalei begira esan lehike txapelduna argi dagoala. Baina bestalde batetik finalean markadora 0an jarriko da, semifinaletan ondo ibili estanak aukera dauka bere buruari buelta emoteko eta finalean edo zer pasau lehike. Bai esango dudana da edo zer pasauta be postuko nazela, batez be txapelketa balako orain dela 27 urte baino, eta 25 urte baino askoz leku habitableagoa, divertigarriagoa, lasaiagoa, gure arteko giroa hobea dalako, eta azkenengo urteetan konturatu naz, finalera pasau izan dan jente gazteari esker orain dela 20 urte impensableak ziren egoerak sortu direla, eta espero dut sortzen jarraituko da bela. Eta nik espero dut finalean hori disfrutatzeko kapaz izatea. Horrek balio badau irabazteko, super. Ez badau balio irabazteko, ez da ezer pasetan, hemen jarraitzen dugu, eta azkenean niretzako hainbeste urte irautea erregalu bat da, ze hasi ginean gauzak ez ziren hain errezak izan. Esan dut apur bat aldarte gora beratxuaz, suposatzen dut danok gauzela antzera, eta apur bat pasetan da, txapelketan zurrunbilo horretan gauzenien, astu egin jakule, benetan zeren bile gatozen ona, zer dan bertzotara engantza gintuena, eta jolas hori astu egin jaku batzutan, eta gaurko egunek egiz esan da, ona aiegetiek, prentzaurreko negotiek arantzan berbak entzutik baliz izen doztea apur bat gogoratzeko zein dan hasierako ilusio hori eta segaitik gabizen honetan, eta egiz esan da, nahiko aldarte honaz nau momentu honetan, oin, mendik eta hurrengo zapature, lehen bezan dut aldarte danak pasauiko doguz. Zer espero duten finalaz, torriko gara beste dozein plazatara joeten garen moduen alik eta saio honena eitera, esango nuke nire bertzorik onenak aurten ez doazela bota ondino, eta izen lehikela hurrengo zapauten botati, berbarik ez dut emoten, baina horretan saiatuko naz, eta horrezen bilen ator, alik eta konzentrauen etorri, eta alik eta bertzo onenak iztera, bai gure jentei, bai bertan batuko dan jentetza guzti horri. Aldarte aldetik egia da niretzako desberdina izango dela txapelketa hau. Denontzako da desberdina, bi semifinal egon direlako, finala tokiz aldatu delako, baina ni gainera tripa honekin heltzen naizelako, eta aurdun kantatuta nago txapelketan Euskal Herrikoan tokatu zitzaidan, baina orduan eneukan alako triparik, eta beldur puntu bat baneukan fisikoki eragingo ote zidan, edo nola eragingo ote zidan, neke aldetik, edo arnaz aldetik, edo. Eta, egia da zentzu horretan, eskertu duela bi semifinal eukitzea, eukiditu dalako bi proba egiteko saio, eta bietan nahiko gustora sentitu naiz, eta kendu ditut beldur puntu horiek esango nuke, eta orain entrenamendutan ere oso gustora nabil, eta orduan gogotsu nator, aurreko finaletara heldu izan naizen antzera esango nuke, bertzotan ondo egiteko gogoz, eta emaitzek lagunduko nautenaren esperantzan, baina borrokatzera nator, eta gustora ari naiz bertzotan, eta orduan gogoa daukat, gustora nabilen hori erakusteko, edo, eskaparate hori aprobetsatzeko.
txapelketa hasi nuen nahiko bildurtuta negazio fase batean, edo pixkate bertan egon nahi ez izatearen sentsazio batekin, eta da bidean joan naiz horri buelta ematen, gogo bat topatzen, motivazio bat topatzen, eta gero izan ditudan saioetan ere konektatzen egin nahi nuenarekin eta jendearekin, eta orduan, hori horrela izan da azkenean orain, bastante lasai egia esan, eta oso gogotsu nago. Ez dakit ze helburu zehatz daukadan, beti galdetzen zaigu ze helburuekin, ez dakit. Ez daukatolan helburu zehatzik, baina bai plazan egiten ari naizenaren gauza antzeko bat egiteko gogoarekin, eta disfrutatzera ez, baina bai bizitzera, eguna bizitzera, esperientzia hori ezin du edo nork bizi, eta guretzako ere lujo bada bertan egotea, eta pizkat ere hori, eta lan egitera eta peleatzera bai. Egiz esan, ator oso aldarte onakin edo positiboakin behintzat. Aurreko bi finaletan usteot bisetan nahiko ariketaren bat igual bai asmatu nebala holan borobiltzen, baina orokorrean nahiko gazigozo gelditu nintzela. Bebai uste dudalako helburuak betetzat edo emotena bezala etorri aurretik, eta urten ez dut sentitzen helbururik bete doanik, edo posik nahu egotiakin, baina ez dekot bez helburu bat olan argi markaute, baina bai sentitzenaz nire momenturik onenien, ez da igual konparaketak egiten hasteko eta, baina personalki nire momentu onenien hau, eta etorri nahi dut, oinarteko gorputzaldi hori eustera eta ariketa sariketa dekoan onena emotera. Beste barik, pretensio handixei barik, baina pretensio danekin aldi berian. Aldartea oraindik ez dakit, astebete terdiero falta da, baina lanerako buzoa jantzita etorriko naiz. Eta espero dut aurreko saioetan bezala sufritzen jakingo dudala. Eta ez dudala sufrituko ezintasunetik, baizik eta izango dela sufrimendu bat, konzentrazio eta tentsio handiak eragina, horiek biak behar baitira nire ustez bertsotan emaitza honak ateratzeko. Orduan, ez naiz joango gozatzera, gauzak ondo eginda sufritzera baino. Hori nahiko nuke aldarte hori izan, horretarako gai izan. Eta ze espero dudan finaletik, horiek esan ditudan bezala egiten baditut, espero dut nire txapelketako bertsoaldirik onenak horruztea, eta hori horrela baldin bada, espero dut alik eta goren egotea eta lehia hortan ibiltzea. Aurtengo txapeldunari Arantza plazak jarriko dio txapela, horrela urte luzetan bertsolaritzaren transmisioan egindako lana aitortu eta saritu nahi izan du Bizkaiko Bertsozale Elkarteak. Posik eta harro, ze hemen finalista guztiek, finalista gaztiek, nik umetan ezagututako bertsolarizek, 10-12 urte bertso eskoletan hasi zirenean, eta orduan horretariko bateri txapela ipintzea, benetan da posgarria, oso posgarria, eta niretzat ore handi bat, ze, nire aportazio txoa be ikusten dotor, ze nik transmisioan egin dut lan, eta bertso saioetan da ikusten dute jende gaztea, belaunaldi berria dator, eta oso belaunaldi jantzia da. Bai bertsoaren teknika aztertzen dabe ondo, eta teknikatik aurrerago joaten dira, ze mesua ere nahi dute, hau esan nahi du, bestea esan nahi du, zelan esan du. Orduan, hor ikusten dut apurtxo bat neure lana eta harro eta posik, bai. Da gero, inoiz pentsatuko ez neban ohorea eskaini dozte elkarteak txapela jartzeagaz. Momentu niretzat emozioetatik joango dan momentu bat izango da.
Gaurkoan, Silitia taldearen I Love Silitia bestiarekin emango diogu amaiera albistegiari. Gogoratu, Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela, informazioa zabaldu nahi izanez gero. Astelehenean izango gara berriro bueltan. Mila esker zuen arretagatik eta asteburu ona pasa.